Gozego izan dugun, batere goteko. Oigo. Hirugarren denboraldia bilatuta bilusten, haupagu, datozela gure lehiakideak! Iepa, Alex eta Jon, Maialen eta Irati, Mai eta Eki datoz gaur lehiatzeko prest. Alex eta Jon ja pausu hartuta, veteranoen pausu hartuta. Ratoan etxean, eta laxe. Veteranoen leku hartuta, eta beste erakustaldiak egiten mutilek. Ondo, ezta? Ondo. Bueno, 6. saioa, 1.525 euro. Galdera badakizu zein dan. Ez esan afaria ez da erantzuna. Hoxe izan erantzune da. Afari igual... Bidaitxu bat, 1.500 eurorekin. Lehenengo igual arzake, no? 100 euro zenituztenean erantzuna. Zer egingo duzue afari bat? 500ekin afari bat. 1.500 afari... Lehenengo igual launekin txulo nahi pixkat. Ondo. Txulo nahi, alegia motorraren pareti pasadirua. Eta hemen, deus. Zeo zer bai, errondaren bat bai, seguru, pintxoren bat edo. Pintxo bat denontzat. Baina, bueno, Alex ja beste itxura bat hartzen miluzen egotie be, bai, ezta? Bai. Ja, eroso. Bai. Jon, zer da honena? Zer proba? Zer da gustukoen dako zirena? Eroglefikotan ez geha oso onak, baina hoi politi da. Ja, oso ondo? usto behitutze ikusle modura. Eak idezela ez, beste? Gogoratuko dugu, ingenieritza mekanikoa ikasten, Alex. Arrakastatxu, claro, eskolan be bai. Miluzetik pasata gero ja autografok eta sinatzen, ondo? Ez, hoi guain didez, baina... Iritsiko da. Eta Jon, gure mediku ikasketak egiten, hau pasuek, ongietorri. Maialen eta Irati gurean laugarren, ez? Ez da guaizki. Ondo. 100 euro irabazita. Bueno, baina lagunek ja 1.500. Hor zeo zer aterako da hortik. Badago, hemen asoziazio moduko bat edo. Bai, beste bikote ere ondo hartuta. Geixiago nahi? Bai, real balima da, bai. Zezuek, asmo ametsa handirik baduzue? Diru aipatuta eta? Nik aurreztekin nahikoa da. Ja, eta aurrezten hasita asko aurreztu liteke. Gero zertarako edo? Zekin pa. Zer osi nahiko zenuke? Titularrak eman, ari dira. Miraiatu. Kanoa bat? Bai, adibidez. Askotan hitzein de barku bat erosi. Uretan behintza zerbait bai? Bai, eta ni patroia. Oida. Iratikatea... Bale, barku bat 100 eurorekin dago ze puzgarria oso ona. Barku bat erosteko segi lanean. Hemen zeituko du. Animo bikote. Zure jati ez emazan? Nik jate badut kike izenekoa. Zemat, dirutza bat? Balioa sentimentala eta milioi bat. 100 eurogatik ez? Ez. Milioi bat? Milioi bat, baina balio kike izena du. Claro, ondo. Animo eta zartu. Maitek, ongietorri, zela zauzie? Oso ondo, bai. Nondik zatoz? Ni Gasteiztik. Eta Eki? Ni Leitzatik. Eta zelan batu zarie? Bizitzaren bidean? Pertso munduak batu gaitu. Pertsozale, bai, basabiltzarie. Zer ikasten bai? Ni matematikak lehioan. Matematika ikasten lehioan. Legia, oinak eta kontatzeko eta herrimak silabak baliogarri izan. Baina entzun, aurreko urtien, selektibitatien, nota honena, Maik, atara zuen, Euskal Herrian, 9,83! Arabako selektibitatien parkatu, 9,83 bat honek Arabako selektibitatien. 10 bat matematiketan eta 10 bat fizikan. Mai hori selektibitatien gainera. Bai, orain espektatibak altu zituzu. Bizkor, 5 gehi 5? 10. Segurakoa! Amarrekoa, horre, Kontuz, Eki zer ikasten zu? Adimen artifiziala, Donosti. Gai garrantzitsue eskuartien, eta etorkizuneko adimen artifizialaren erabilera ezagun eskutan egongo da. Ege da izenez askoz lodiba dela karrera baino, gero da informatika makilatu bat baino. Bai, bueno, algoritmo, bai, beldurra izan behar dugu, adimen artifizialari? Leitzar baten eskuetan dago bitartean. Seguru gara. Ongietorri zuek sorte hori, Seguru gara, eta zakua irabaziko genu, seguru dago. Erne, gaur miluzen jokoan, 11.000, 400 eta 50 euro. Adimena bai, publikoa ez da artifiziala, ez urraragizkoa. Portugaleteko gure lagunak, rejaten zuela. Azpileku ikastolatik. Bale, 11.000 eta 400 euro dituzu? Eta berrota mar? Zetan gastatu, edo zer egin? Bai, harin? Etxe bat erosten ari naiz. Eta nire salgai daugat, matematak erosteneko aldu, portarako. Sofa bat? Sofa ona, Sofa, telebista. Bueno, etxerako zuk. Nik... Esan egiten da, bizkorra erantu baina, gero...
bestakit. Kotxetxo bat edo? Ez, kotxi badakot. Ja. Zeo zer. Bueno, Bai, gaztatu lagunekaz. Mai eta eki! Mai eta eki. Iritsi berriak zuek, agizu horre privilegio ere baduela, lehenbiziko 3 probetan, bueno, bak, eguzea aukeratuko duzuen. Edo? Ikusgarria, ez? Fotokumeak? Fotokumeak, bai. Bertsolariak izan da, ezagik ba. Ondo. Orain, Alex eta Joni zer? Ikusi makusi tribuaren berbak. Tribuaren berbak. Tribuaren berbak eta ikusi makusi lanetan. Maialen eta Irati. Tribuaren berbekin hasita beraz. Alex eta Jon. Iparraldea eta hegoaldea nolabait konektatuta. Iparraldean nola estin den, hegoaldean nola. Horrekin egingo dugu jolas. Berba bakoitzeko 10 puntu, taula guztia osatuta. 100. Ados bikote? Bai. Gozen ba, hauek berbak. Eta denbora. Ongi. Ilki. Jon? Errebotea, ongi. Usu. Ongi. Ekuratu. Ongi. Aboro. Ongi. Ontsa. Ontsa. Sos. Ilki. Ongi. Ontsa. Sos. Diru. Maiz. Usu. Usu. Jin. Ilki. Ongi. Ontsa. Sos. Diru. Maiz. Usu. Jin. Aboro. Ongi. Ontsa. Sos. Diru. Maiz. Usu. Ea, Jin. Itxaron. Alex, ongi. Ontsa. Sos. Diru. Maiz. Usu. Jin. Torri. Etorri, oso ondo, atera. Vale. Kostoka baina. Xabier Euskitze dau, miluza ikusten? Jin. Izan untxa, Bai, izan ba. untxa. Lau, bale, berrogei, Berrogei, ale, ondo, Jon, ondo. oso ondo. Eta, ikusi makusi. Bai. Ondo Eta ezta? aurrekoak ondo zorroztuta. Neskak, ondo. Ondo jarrita. Ba, badakizu etxin be bai, gure proba berrietako bat hause dela, batetik 8 izendatuta, gaur irudi hauek. Garuna, eskuak, begia, mihia, belarria, agina, bihotza, Espainiak, ongi begiratu, joko hasiko data. Denpora, begia, Hiru. mihia, Lau. agina, Maialen, 6. garuna, Bat. Espainiak, 8. eskuak, 2. bihotza, 7. belarria, Hau, 5. Ba, Maialen. ez dute babete aurrekoiek adimen artifizialiko izango. Igual. Adimena zuena. Dikote, zoragarri, taula guztia osatuta, 100 puntu. Maialen eta Irati. Oso ondo. Bertsolariak prest, kasu honetan igual, izan liteke, ez da? Gaia jarri eta bertsoa osatuko balute 100 puntu eman. Bai. Ez da hori mekanika. Txirritatxo daukagu. Mai eta eki, bai, txirritatxo, gure bertsolariak. Bueno, ez da erabat gurea ere. Bai, guria da. Librea da, autonomoa. Autonomoa da, libre Bai. dabil, baina miluzerako... Zerbitzu hori etxekoa, eskaintzen digu, bai. hori da. Azken Pastelak hitzak... ekartzen dauz be, bai. Badakizu zuk hori? Ekartzen ditu? Bai. Joder, denetik du honek, segulakoa. Azken hitzak eta oinak enduta, zuen lana izango da hori guztiak osatzea. Eta hauetxek, erabili beharreko hitzak. 5 mairentzat, 5 ekirentzat, 4 erabili behar noski. Guazen ba, doinua jarraitu den, mesedez. Mai, zurekin hasita. Batzuk dena patxara, Bizitzan. batzuk denetako, Presan. batzuk gogoz egiten, Hobetu. besteentzako, Perezan. inola ezin degula. Neurtu. Zer den zaila eta Errezan. denetik behar dela. Bizitzan. Gozi gozo eta... Keza. Txalak bai, poto ere bai. Bai, baina oso ondo potoa izan dugu, baina ikusten ari gara, ederto, bi akats, erantzunak hauek, zuzenak, bale, eta 6 onak, 60 puntu. Oh.
Eta ipagarria, doinua ere nola jarraitu duten, Zamaten du horrela. Zaigu, pixko bat. Hori, Alex eta Jon, guk jarritako doinuan dantzazuek orain. Dimintzioak, hartu legua, Maialen eta Irati bestaldean. Lehenbiziko erronda, hortzik duzue hiru kontzeptuak. Hasi. Txori bat. Tximeleta. Yoga. Ondo hori gara, Yoga. Tximeleta, yoga, Belia, txori bat. Egaztie. Bai. Zikoina. zikoina. Ez? Ez. Gertu ginen lehen, Kurrilloa, ez. Ez. Ze? Bigarrena. Apa, Jon. Bai. Marika, Egazti bat. Txikia. Ados. Xausarra. Apa, Jon. Arranoa, Ez dutu garuna, laguna. telebistakoa. Arrano bat. Telebista. Hirugarrena. Gidatzen, Gidaria. Amona, laguntzen. Ospitalea eramaten, zarretxea. Ea, Gidaria. deskriba ez taxien, dago era, mesedez. Zebrabidea. Bai. Laguntzailea, amona, vale, eta- zebrabidea pasatzen. Bai. Balekoa, lehenbizikoa. Vale, egazti bat. bat, Txoria eta... Txorieta. Eta bera, txori maloa. Bai, ba. Ondo? Bai. Ondo. Alex bai, Bai. txoria eta gero, Bai. geratu. Nik Eta Jonena Peter Pan zen. egan itxegu. Berak ere hasi du, egan egiten du ez edo. Ez kaso askorik egin zenik ere zago oso argi, Bueno, egan, mutila dela. Bai, kako kapitaina. Claro. Bai, kampanilla. Kampanilla, Bai, txelo edo. Ondo. Bai, zeo zer. Bat, hogeina puntu. Ez da kampanilla euskera nola, Badako izena. Izango Horra du. entzimostu nahi. Tranquileo, kampanilla nola den, behar Bai, dugu hori. bai. Bitartean, Maialen eta Irati hartu lekua. Mai eta Eki, bestaldean. Peter Pan. Denak indarra batuta hemen, mundu guztia laguntzeko prest hortxe kontzeptuak. Denbora. Mundua. Hortzarra, Bikain, Txirula. Saxofoia. Saxofoia. Zora, barri biti di. Ume Txikiak. txikiak. Bai. Kromoak trukatzen. Zero da, hau. Berriro, galdera. Adimen artifiziala erabili da proba honetan. Dena ezin da kontatu baina. Segituan. Esango sekretuak? Bai. Adimen artifiziala erabili da proba honetan. Ia. Gero, ekiri bakarrik kontatuko diogu. Dakienak badaki. Ekiri bakarrik kontatuko diogu. Ederto 70 puntu erakustaldia. Benik ez du argitu, kampanilla no den, Pablo, zuak izu? Topaten nabil. Bai. Bai, sonto egin dagoia. Bueno, bai, Bai. egia esan, zoi laguntzari behar ere ez. Topaten Mai nabil. Eki, hartu lekua, Alex eta Jon bestaldean, hirugarren eta azken erronda. Adimen guztiak hemen aktibatuta. Hortxe kontzeptuak, denbora. Etxea. Mendie. Mendin tunela. Sumendie. Ondo, bigarrena, Iskor, Entzun, gorra. Telebizioa. Subtitulok. Jon? Gormutun, zera. Ez. Telebista. Ikusi. Telebista kablea, radioa. Irratia, hori da. Txikia. Usok pipa, usok... Txikik, umek. Kotxekin ibili. Kotxekin jolastu eskeita, Eskitakin. bi ume, bi txiki, ipotxak. Zer dira, zer dira? Txingurrik. Txingurrik. Bitxingurri. Txingurri jolas, jaten. Zer? Ostok. Ez! Burrukan. Bi txingurri. Baina zer da, jateko zer da? Oztoa. Azukra. Ez. Egin zuek? Zer da? Belarra. Ez? Umek. Ogie. Ogia, oso da hori bai! Pasa ondo. Eta argitu digute, kampanilla euskaraz, txilintxoa! Txilintxoa! Zaro bat horri. Ez que lasaieta, hori argitu Guentu arte. txilintxo, tigre lilitxo, me bai. Lilitxo ere esaten Ondo. zaio. Gustatu zait, bai, itxuek erabiltzen duten hori bable, ez da? Asturiasen, braille zen. Bueno, ez dugu behar izan irratia baitzen ondo. Oso ondo, 70 bitaten zatauka zuen. Asturiasen horrela irakurtzen da. Ideal. Eroklesikoen txanda, eta Alex eta Jon, venga, Jon iritsi da momentu, Gustoko duzu eta? Bai, Gustoko bai. Do? Gero Ikusteko. gondonak? Zaretea, ia, baina. Gozatu. Bai, erakutsiko da bie. Lehenengoa denpora.
Arriskutsuak dira. Atzak, Bost. bost, Bost behatzak, erre. Ez, hasi. Ales. Erratzak, bost erre. Bost erre, behatzak. Behatzak ez, bestera batera. Arriskutsuak dira. Hartzak. Bai. Bai. Esan dizun lehenengo izalez, atza zen. Orduen, atzak ikusten ditugu, atzamarrak, eta erre hoiek, hartzak. Erne, ikusiz gero. Hartzak. Ez. Hartz batekin horrela mendian edo. Aligan ez nintzen. Ez genuke nahi, Zebeldur. Gertatzen dira. Non? Normalean, ies egiten omen dute. Normalean. Gero ies egiten ez da dute. Eta Merienda zuk zer eta- egin behar zu? Geldi egon, benetan? Irudikatu gara gazu handia bazarela. Bai, zarena baino, bueno, guk erraza dugu hauek esan. Bai, ezer, holan egin? Bai, handia naiz esan. Berak ulertu dezan. Horre gauzek, zu geldik egon. Osea, lehoi bat atorre horri rinozeronte bat eta zu geldik Pable egon. hitz egitea ere gomendatzen dute. Un osu, esan behar da. Eta ies egiten du. Alex eta Jon, bigarren eroglifikoa, denpora. Zer da zure semea? Pirata. Pilotua. Bai, bai. Bi, 3, mai lagundu, Bai. 14, 12. Eta segi? 14, 15. 14, 15. Eta infinito. Infinito. 14, 15, infinito. Hori da, amarrekoa berriz. Bai, ondo. Pi zenbakia ikusten dugu lotute dagoela. Orduen, pilotua, semea, oso ondo? Ze Jon? Ikasita. Pikazita. Ondo. Ospatu ba, egon puntu. Ondo. Bikan. Maialen mirati beste, beste. Bai, ez da? A ber, venga. Eroglifikoetan oso ondo moldatzen zari, Oingoz. Oraingoz. Gaur bai. Lehenengoa, denpora. Aurkitu dute arazo horren... Muina. Bai. Ez? Mula. Bale? Mula. Osatu. Mulak. Mula baderantzuna ez zati. Osatu. Mula. Tak. Aurkitu dute arazo horren... Nor da hitz egiten? Charles III. Berak ingelesez hitz egiten du. Kamilarekin, bueno, inglesa Bai, hitz ez da. egiten du, bai, etxien. Harry eta Meganekin be, Pozik bai. dira orain eta, bai. Bueno, fall, esaten dio lauari. Orduen, mula ikusten dugu baina lau aldiz. Formula. Formula. Aurkitu du formula. Biologian eta maginak ikasitako izango zarete. Bai, bai. Baina jaztuta. Matematikan, mai, formula gustokoena? Ari gara segulako txapa ematen. Eber, I, diverti, gehi bat, berdin, 0. Guau, txabal, kamiseta bat! Kamiseta bat! Tatuaje bat! Eta hori zeren formula da? Maitasunarena. Berdin 0, maitasun. Bai, komplikatu baita maitasunaren formula. Maialen dirati, zeuen bigarren eroglifikoa eta joka, denpora. Enintzen lehenago, bai? Kontura. Bai. Konturatu. Bai. Konturatu. Bai. Tu egiten panpina hori, Bai. panpina dituko diogu Ba. buru hori, Bai. tu egiten. Orduen, koko erdia dalako, tura doa, tu hori, konturatu. Oso ondo. Konturatu. Feliperi bota da, emezadez. Berroitar, puntu zuentzat. Konturatu. Ondo? Seitzitan Felipe. Ja, egia, Zergatik esan zaio. Seitziken Mali, zergatik esan Txilintxo. Hori ez dizugu galdetu. Hemen esan, segulako notatera dugula selektibitatea, orain galdera guztia zuri. Hau da, opresiba. Maiteki, eroglifikoak zer? Ondo? Etxen ongi. Etxien ondo. Ikusiko du. Vale. Eki hori bentaja izaten da. Ia Ez da lehenengoa. bia puntu txarra. Bai. Lehenengo eroglifikoa, denpora. Abestuko dizut, Bala Bai. bat. bai. Bikain. Bai. Matematikako formula bat. Bala da, esaten diogu berdin horri, eroglifikoetan balada bat. Balada bat. Publikoa zonaztu eta unkitu egin da. Nire artezleari Oilo ipurdia. eskainita. Vale. Gehiago izan da, oilo ipurdia aurpegia, gera dute zuen horrela. Zer da hori, jazki? Bigarren eroglifikoa adidanok denpora. Azterketa egin dut, Nola da? Ia, nortzutie.
Nor da? Alkain. Bai! Beste Beste egin Bi, Bai? bial, Bi? biar, Bai, kendu? Zer kendu? Azterketa egin dut. Bi? bikain. Bai! Alkain! Al Pacino kenduta kain. Bi kain geratzen zaizkigu. Bale? Horkatu, Jonen aurpegiak zertzion, ba? Ba, denbora hortxe. Bikain sartu da. Itxaron, Lankidek diote. A ber, bar? Bai, Jonek ez duela arrazoirik. Begira, mai eta eki, puntu zentzat. Be kind! argi sartu da. Argi sartu da. Jon, urrezko galderak irabazten zuz, lasai. Gazta, inote... Eni dago, aurrera gine aurretik pixka da ospatzeko goz. Zer? Bizitza... Oso ondo. Iazki, gora zu, Iazki! Bale, Gora zu! bale. Bai. Bizitza, bai. Bai. Gora publikoa ere, hau batzuek! Eta batez ere... Gora Euskadiko Orkestra Sinfonikoa. Baita ere? Bai. Baita ere? Gora Euskadiko Orkestra Sinfonikoa. Bale. Eta hurra, prezio honek erditu duen ama. Hor txalorik ez da egon, zeda nahiko arraroa. Ba, Erne, ze zurin eta Lurne, joan dira, Bai. Media Markera erosketak egitera, Bai. eta kartel hori topatu dute. Hurra, prezio honek erditu duen ama. Eta publikoa bera ez daratxe, hauek ere geratu dira isil-isilik. Guau. Bai. Hauek zioten ez da, ena izleloa. Igual bate bat bai. Kartelak egiten ari dena, den. Hurra, eta eskerrik asko, txaloero bat. Ni nahi zinozoa. Alex Jon, entzuten da? Bai. Baki duzu hemen? Ni luzeko eskuaren deiadarra. Korri! Bai, bai! Bai! Listo! Jo! Hunki xingi luzera. Sekulakoa, ze adarretik atera da, Ona! Kikeren ahotsa. Kikeren ahotsa adarretik. Historikoa benetan. Tema sorpresa. Portugala eta Bai, amazuek, Baina, adar batetik, Kike adarra gozalea da, baina. Segulakoa, Alex eta Jon, hau gainditu garra dago. Komo ima lortuta? Hortzaudete? Bai. Animo, hau zuen eskua. Esfortzu da egin eta gero, ea sareri badagoen. Nola deitzen zaio argaziko sofari? Begira, erosteko hau ez da txarra. Twister, Txarra hori. Cheslong, Chester edo Pomponet. Chester. Oso ondo. A ber, siestien non botatezu hor. Ja, burua eta... Hankak kabidu bez, eta Bai. burue... Doktorea bai, altu praktikoa egi. ez. Bai, ez. Erre batzuk, bokala. Erre batzuk eta bokala. Botako dugu. Askatuta. Eta... Ea, nola du izena taldeak, entzun? Publikoa berriz ere etxu. Hau ze musika, hau, zer da hau? Simply Red, Simple Minds, The Simples, edo Red Minds. Simple Minds. Simple Minds? Ondo? Oh, Ona, neusa soire nuen. Ze bokal? Askatu? Alex eta Jon? aurrera ba? Edo, askatu nahi duzue? Ze idazkera mota da argazikoa, ez da brailea, sanskritoa, hieroglifo, kuneiformea edo kanji. Oso zarra dau. Bai? Erantzun bat? Sanskritoa. Sanskritoa. Vale. Kanji. Kanji. Maita eki. Hau selektibitatean ateratzen? Bitik bat? Kuneiformea. Kuneiformea. Noski da. Simulatu egin du bazekin. Ondo. Eta jendeak txalo. Ze bokal? Askatuko duzue? Esfortzua egin eta gero, askatuko aukera daukazue. Nahi izan ez gero, probatu edo. Ez, aurrera ba. Alex eta Jon.
Zeintzuk dira? Milei, Argentinako presidentearen ponte izenak. Javier Gerardo, Javier Francisco, Javier Alfonso edo Javier Miguel. Bai? Javier Miguel. Señor Javier Francisco. Javier Francisco. Javier Gerardo. Eta... Ondo. D. Beste bokal bat, horrena? Ah, bale. I. Ez zuten behar, Jo? Nola dio esaldiak? Menditik bera doanak irribarrea du aurpegian. Bai? Osondo. Komodina! Maiu eta ekirentzat. Osondo? Osondo. Ba, bigarren eskuragoaz eta Maialen irati seguna izango da txanda, €1 aprobetxatu, komodina lortu, sagardotegietako azken buruko ez ari garela, Onak, hauetako zein atalekin dago lotuta Eustakioren trompa, sudurrarekin, aluarekin, zakilarekin, zilborrarekin. Sudurrarekin. Osondo. Ikain. Falopio da bestia. Bai ba. L eta bokala? A. Maialen, irati, nola jarraitzen du kantuak? Eskuekin itxua bailitzan, beti ukitzen du dena, eskuekin kenuen bizitzan. Hitzen jolasta ezinean, ahoak soberan, hitz egitea da zailena, ez hitzik falta. Hitz egitea da zailena. Abestuta? Eskuekin itxua bailitzan, beti ukitzen du dena, eskuekin Orain? kenuen bizitzan. Hitz egitea da zailena. Ondo. Bueno, txaila zieran esnebeltzaren agurra, eta musu handi bat danari. Z, agertu da, beste bokal bat askatzeko aukera. O. Eta aurrera. Zein barazkiren lorea da, argazkikoa, patata, erremolatxa, kuia, tipula. Tipula. Nire armarioan horren bestez, baina loratzen die. Bai. Teletra, loratu da ella. Beste bokal bat ere? E. Eta? Askatu edo aurrera? Sagardotegietako azken buru ez ari garela. Beste bat? Entzun hau? Jakitxe esaten hau? Piano. Solfeoa. Piano soinu banda, pelikulako, zoragarria. Nola du izena kantunen egileak, Ennio Morricone, Michael Nyman, Angelo Badalamenti, Richard Sherman. Morricone. Beste asko egina da, baina. Badalamenti. Richard Sherman. Hora. Ba, ez daukagu bokalik, eta azken erronda adidanok, Maialen eta irati. Ze koloretakoak dira bulegoko tomen galtzak, grisak, urdinak, gorriak, berdeak. Txekizko azalean. Urdinak. Bulego taldeko tom, Gorriak. galtza gorriekin, Tom Galtzagorri. osondo. M. Eta bokala? Falta da U, ez? Edo I. I falta da, bai. I edo U. I. Bia falta irata. Barkatu. Eta azken aukera maileek izeuek. Komodina lortzeko eta saiak ere egiteko, ez da beste errondarik. Sagardotegietako azken buru ez ari garela. Ez? Sagardotegira joan da? Ba, lehenengo hitza falta zaigu, horregatik. Sagardotegian? Intxaur, azal, beltza, edo zimela, edo ustela. Sagardotegian? Intxaurak? Ondo! Komodina, bigarrena. Urrutiko komodinak, bueno ez, kasu honetan bi irabazita. Hirugarren ere mila. Maieki, ozen ba? Lurretik dabiltzanek ez baina...
Lisboako, zein auzotan dira ospetsuak argaziko pastelak? Nazare, Belém, Galilea edo Olibaix. Belém. Pastéis de Belém. Ze ona. Han, Ikainak. Jeronimo zelan dago aurrien, han erosten da. Hane torre ere bai. Dorrie Belen, bai. da aurreko Polita. Eliza zoragarri horretan. Polita eta goxoa, dena ona. Erre batzuk, bokala. Ez. Bai. Eta entzun, beste klasiko bat. Zien asmatzen platotik kanpora. Erne, presioa, mai eta eki. Kanpora. Nola du izen abesariak? Kultura orokorra. Bonnie Tyler, Peter Gabriel, Rod Stewart edo Phil Collins. Phil Collins. Bonnie Tyler. Asmatu, Rod Stewart. larri ginen, Bestela bakarrik geratzen Bai ba, nahi. lehiak idele gabe. Ondo. Hene batzuk, bokala. Oso ondo. Aurrera, nola du izena, mai eta eki, argazkiko kirolariak, Jon Fuente, Iker Sastre, Ander Albeniz edo Ekaitz Beitia. Ander Albeniz. Errebotea. Ekaitz. Ekaitz. Iker Sastre. Hori bai. Ge batzuk eta bokala. Askatuko dugu. Askatzeko aukera. Urruti gara oraindik. Maite eki. Nola jarraitzen du abestiak, entzun? Ui? Nekez. Nola? Ez. Nekez. Zergaitik kuadrillago abestia eki? Bai. Ona. Bestetan eta jartzen duenen, Begira, Oso ba. ondo. Ba, bokal bat eskatzeko aukera ere, bai? ba... I edo U. I. Esan duzuen? Lurretik dabiltzanek ez, baina... Laugarren erronda da. Probatzeko aukera daukazu, Ez duzu ezer galdukota? Bai? Edo aurrera? Aurrera, ba? Aurrera bai, saiatuko da. Azken erronda, Bosgarrena. Nola du izena argaziko sopranoak, Nerea Arteta, Eli Astarloa, Ainhoa Garmendia edo Laida Nogales. Ainhoa Garmendia. Oso ondo. Bitu, hauskako argazki bet. Inaskiran izan dut, Zoragarria da Ainhoa Garmendiak egiten duen lana. Kanpuen bizi, baina etxera dator. Erne beraz. Eta bai, gaztia irakusten eta bar. Beste bokal bat eta... Ba, gelitzen dena. Hori argituta? Bai, Azken a ber. aukera? Bai. Egan egiten duen zomorroak pizten ditu beldurrak. Zuzena da? Hirugarren komunina? Hirugarren komunina? Guapa! Maita eki iritsi berrientzat. Oso ondo! Ba, erakustaldia, markagailuak adi, markagailuak nahiko berdinduta dituguta. 280, Alex eta Jon, alegian, 340 kadreita seguran, Maialenek eta Iratzi, 210 gaztaizule hitza, eta 3 Maiek eta Ekik. Ikertzen die, Puerta iritsi dira? Alex eta Jon, atzetik. Baina, ez dago zerrera bakita. Lehenengo errondan, zeuek erantzuten hasi, ondo begiratu aukerak, 11 eskainiko ditugu, 3 ez dira zuzenak, 8 bai. 40 urte edo gehiago dituzte. Miren Amuriza, Xabi Prieto, Maialen Lujanbio, Iker Lauroba, Unai Laso, Oskar de Marcos, Maialen Txorraut, Gorka Urbizu, Markel Irizar, Angel Alkain, Sara Kozar. Txorraut. 51 urte ditu. Angel Alkain. Honek 51, 48 ere, bai? Gorka Urbizu.
Adin bat, hau, 27 urte. Hau da, adin honenien. Alex eta Jon? Maialen. Ondo, Neura dine? Maialen Lujan pelona diona, Maialen dirati? Xabi Prieto. 41 urte. Ze guapo. Maieki? Dinot, 40. Ondo. Ta bat. Bai. Miren Amoriza. Gaiatzen badu. Urrengo bertso saioan, Erne, Bai. 34 urte. Dituta. Hiru komodin dituzue, Maieki? Bai. Alex eta Jon? Iker Lauroba. Laurobak 40 urteko langa, bai, aspaldi pasea du. Maialen eta Irati, 2 aukera zuzenak, 2 okerrak. Oskar. Oskar de Marcos, futbolaria. 35 urte, bete ditu aurten. Alex eta Jon? Irizar. Berrogeita lau urte. Planto edo deskarte egingo dugu. Sarako zar. Berrogeita lauko zerrek, 150 puntuak ez eta Jon zuentzat. Laso gehikoen amarkadan dagoelako, claro. Maialen eta Irati, 2. errondan. Bernardo Atxagaren lanak dira. Nebadako egunak, zeru horiek, dendaostekoak, obabakoak, Bianai, katedral bat, soinu jolaren semea, Ture detektibea, Jimmy Potxolo, Borobila eta puntua, Xola eta lapurra. Obabakoak. Ezinbestekoa, noski. Soinu jolaren semea. Mundiala. 2003 lana. Alex Jon? Nebadako egunak. 2013an argitaratu hau. Dendaostekoak. Uxue Alberdirena daua. Mai eta Eki? Komodina. Hortarako daude. Komodin batera bili eta trukean erantzun zuzen bat. Peru hoiek izeneko prosa argitalpena. Borobila eta puntua. Antzezelan hau. Mai eta Eki? Xola eta lapurra. Aurreta gazte literatura. Alex eta Jon? 2 eta 2? Bianai. Bianai ederra, mesedez. Eta komodina. Mai eta Eki? Komodina orain bai. Komodinarekin? Jimmy Potxolo eta markagailua ere egiten Oso duta. ondo! 150 puntu, Mai eta Ekirentzat. Ture detektibea! Arretxerena. Arretxerena eta katedral bat berretxarraken kantua. Bale, Mai eta Eki, 3. errondan zeuek abiatuko zarete, euskarazko aldizkariak dira. Artzape, Aiurri, Aizu, Alea, Argia, Entzun, Nogen eta Kito Gaztezulo, Sautrela, Neguprenoa. Argia. Noski ba, euskarazko aldizkari zaharrenetarikoa. Alea. Araba manatzen den astekari hau. Gaztezulo. Zaun hau ere. Eta Kito. Ibartarra. Aizu. Aekak, kaleratua. Artzape. Getariako herri aldizkaria dau. Neguprenoa. Hau Izaroren abestia da. Alex, Jon, Maialen eta Irati, arnaz hartu. Eta ez utxik egin, Alex eta Jon, 2 eta 2. Entzun. Musikari buruzko aldizkaria. Maialen eta Irati azken zuzena, aurrera egiteko aukera. Jarri zuri. Aiurri. Zuzena da Aiurri, Maialen eta Irati. Zuzena da bai, 150 puntu urrezko puntuak
Maialen eta Iratirentzat. Markailuak 130 punturekin geratu dira, Alex eta Jon. 180 Maialenek eta Iratik, 560 Maitetik. Lehia estua ikusi dugu bereziki bigote hauen artean, Alex eta Jon, Maialen eta Irati. Alegiarrak etxera azkenean, 6. saioan, 1.525 euro irabazita. Hau batzue, Bikote, kantatxoa geratuko da baina, pozik ez da, Ondo. Bai, ze balantze egingo dugu, Jon, orain arteko ibilbidea zeta. Gusto, haindako lanakin, deportista bezala zita. Bai, ez da, arnaz ez du garitza falta, bai, ez da, bueno, ez dut egin dituzte baina, Alex, pozik. Pozik, bai. Orain zehaztu beharra dagoena, hori xe, 1.525 euroiekin, ze afari, non, ze konpainian. batez be ondo pasa. Bai, baina diot gu ere hemen Eure gaude. 9:10, utzi lasai. 9:10, oso ondo gastatu. Eskerrik asko Alex Apo, Jon eta bikote. Txerren. Hau patzue. Egon dituela. Aldaketak berrikuntzak dituzen. Finalerditan aurrera egin da, Maialen eta Irati, betiko kontua hori momentuz. Bueno, Zapore gazi gozoa edo, alegiarrekin ja harremana Erlazioestua genekan ja. Bai, bueno, beraie Baina nahiko Baina, etxera norbait joatekotan, 1.000 euro. 12 euroak ez da? Bai. Nobedadea Maita ekirena, Azea zera? Gure harrituta gaude. No, dejon dizuela, Indartxu hasi garata, Bai, gustora. puntu gehiagorekin sokatirara zaitatuta, beraz, Maialen eta Irati zuek erantzuten lehenak, hartu lekua ba, sokatirara goaz. Eta denbora, zein da Portugalgo musika mota herrikoi eta malenkoniatxoaren izena? Paso. Fadoa, ze santu ospatzen da ekainaren 31an? Paso. Eguna ez da existitzen. Gipuzkoako zein herriren izena darama Victor Hugoren liburu batek? Paso. Hernani, zein euskal hiriburutako auzoa da Txurdinaga? Bilbo. Bilbo. Ze aktorek jokatu zuen Ramboren papera? Paso. Sylvester Stallone, zein koloretakoa da Osasunaren kamiseta? Gorria. Noski. Nola du izena ur, gazi eta gezak azertzen dituen geografiaren atalak? Estuarioa. Hidrografia, nola dute izena Zuberoako inauteritako ikuskizunek? Paso. Maskaradak dira. Non sortu zen dupla taldea? Agurainen. Agurainen. Zein da gilotina izeneko gailua asmatu zuenaren abizena? Paso. Gilotin, Ipar Euskal Herrian zein da abiadura muga autobidean? 130. 130. Zenbat aste oso ditu hilabete batek? 4. Ze harreman dute Argentinako Pinpinela musika bikoteko abeslariek? Bikotea dira. Anai Arrebak. Noren bikotekide zen Yoko Ono? John Lennon. John Lennon. Ze hasi dira saltzen Saudi Arabian 2024an 70 urteko debekuaren ondoren? Izotza. Alkohola, zein da iodoaren simboloa? I. Alemanierazko kartofel hitzak ze esan nahi du? Paso. Patata, Euskal Herriko ze lurraldetan dago Bidaxuneko gaztelua? Nafarroa. Nafarroa beherean, zenbat tontor ditu Aiako Arria mendiguneak? 3. Ondo. Zein animalia mota zen pailazoen abestiko pintxo? Txakurra. Ondo. Frantziako eskualdea izateaz gain ze jaki mota da Kantal? Eta. Gazta, ondo. Zein kolore ditu Vatikanoko banderak? Txuria eta horia. Ondo. Ze arte disiplinarekin lotzen duzu Iratxe Ansa? Dantza. Dantzarekin. Zein izan zen Lapurdiko hiriburua Baionaren aurretik? Ibane Garazi. Uztaritze, nola du izena Ameriketako Estatu Batuetako Espazioaren Gobernu Agentziak? NASA. Tuaxa esaten badugu, zeri buruzari gara? Lepoa. Fruta bati buruz, nork zuzendu zuen Laranja Mekanikoa pelikula? Paso. Kubrickek. Nor da Charles Ingalaterrako erregearen emaztea? Camila. Boi. Non sortu zen Mars arrautza zatuak aleko jakia? Inglaterra. Eskozian. Euskal Herriko zein lurraldetan dago Zangotza? Nafarroa. Nafarroan. Nor izan zen Hego Afrikako lehen gobernuburu beltza? Mandela. Bai. Zemendetan sortu zen Euskal Herriaren adiskideen elkartea? 20. 18. mendean, zein da Surinameko hiriburua? Paso. Paramaribo, ze fenomeno mota da Kazkabarra!
Meteorologikoa. Oso ondo. Ba, sokatira estua ikusi dugu, eutxi eta eutxi, alde bat eta besti, Luze joan da. Maialen irati, bueno, eusten, harrapatu gaitu gaur be? Baina, oso ondo, veteranoen lekue, eredu amon besti, mesedez, bia ertik aurrera, aurrera, biluzetik aurrera, Hau pasu ez? Baikote. Magi eta Eki. Gazteizik eta Leitzatik Migiluzera gaur iritsi eta finalerainoko bidea aurratuta ondo. Oso ongi. Programa ona, Ondo? Ea mantentzen dugun Selektibitateko maila. notak eta nabari, hemen. Eki zuzea ateratzen nuen bide batez? 12,0 zerbait baina. 10 baino gehiago, pentsa. 14. Bai, 14, ezta? 12. Hori ez zindanik. Hori ez da posible! Kendu jo zure titulua mutillo ni, ezta? Ez, nahiko lan dauketeta tituluak. 10ko saioa gaur. 10ko osatzeko, edo 10ko lortzeko, zer pasan zaigu? Finala. Eta finala iragozita, zakua noski. Erne, gaur! Migiluzen, jokoan, 11.000 euro! Aurten dira hauek selektibitatea egitekoak, aholkurik Maii? Ez presionatu gehiagin zuen buruak eta ateratzen zuela zoriontsu izan. Hori da, arrazoia, Portugaleteko launak! Arrazoik! Toma. Horta publikona, Portugaleteko aztileko ikostolakoak, etxien gurekin bat egiteko momentua da, eta aplikazio horrekin... Zenbat mezu, aplikazio oso ondo, oso divertigarria Bai dela? ba, eta aldaketak eta eskertzen dira, eta... Oso ondo. Ondo. Antxon, Bai, uarte batera zuez, uarte desertu batera? desertua. Eta ze hiru gauze iruten zuz? Hiru. Hiru. Ura? Betiko galderie. Ura, Bale? bai. Ogi pixka bat, igual. Eta gero gazteluak eta egiteko... Areaz, ez da egitu, jazki. Zu? Ba, zue, Sua! zua, Eta bero egiten baduta. sexu emongotzun nonor, da matxete bat. Jo, baina, sua, Adibidez. sua hor dago, sexua baten dizuten horretan. Mai eta eki, zer eruen? Zu basi. Irla desertu batera. Ura Zakue. ona da, Ura, ura. Zaku esanen dugu. Vale. Zakua! Bai. Begira, ea erkoan duzun. Mai eta eki, badi, bidaia hori proposatuko dugulako, finalean. Munduan, adi, 58 uarte estatu daude, batzuk uarte bakarra dira, estatzuk uarte diak dira. Adi, zorte hon, etxien adi, uarte estatuak dira, denbora. Maurizio, bai edo ez? Zipre. Bai. Laos. Sri Lanka. Tonga. Belize. Bai, Eritrea. Myanmar. Trinidad eta Tobago. Bolikosta. Uarte estatua bai edo ez? Cabo Verde. Egia estatu egingo dugu. Maiteki egindako ariketa eta 6 akats. Vale, Maurizio. Zazpi. Datu arte jugu, osake... Uno honetan 3 akats bakarrik, egiaztapenak amaitu dira. Eta zazpegin zendenak ongi daude. Osake falta die... 20 segundo lanerako. Eritrea ez... Maieki, 3 akats uno honetan. Txonago zenatu jugu. Denpora amaituko zaigu. Mai eta eki. Urrezko galdera. Ondo begiratu.
herrialdei eta hego hemisferioan daude kokatuta. Zeintzuk, denpora. Chipre está. Yo reconozco que Bolik coste igual. Vale. Hego hemisferioan Maiek zer? Lehenbiziko finala nabaritzen da. Bai. Geografia, matematika, aukeran. Oso urrun. Geografia matematikatik. Bai. Nik ustez, Maurizio. Hamaka baten. Oh, Palmondo baten azpian. ura eta hogei hartuta. Bai, Uarte estatua da. Uarte bat baino gehiago dira, baina azaleraren ehuneko 90 da Uarte nagusia. Ondo. Zipre. Bai, Administratiboki hainbat zatitan banatuta dagoen Uartea. Laos, ez eskoremuan. Kostalderik ere ez duta. 150 euro. ez dago gaizki. Oso ondo. Bolikostara iristeko agian ez, baina bertan baskaritxu bat egiteko bai. Bolikosta ez eskoremuan. Ez da Uarte estatua. Kostan nagoen arren. Cabo Verde baiezkoan. Ozeano Atlantikoan, Cabo Verde Uarte dira. Cesaria, borda bertakoa. Belize izanen da igual. Trinidad eta Tobago. Bai, Bai. Trinidad eta Tobago Uarte ez gain, beste 21 uarte txikiko osatzen duten herrialdea. 300 euro hobetzen joan gara, Ariketa. 0 baino be. Maiita eki. Tonga. Bai, Ozeano barean dagoen archipelagoa 171 uarte txikiz osatua. Ondo, Bai, joder. Urruti ginela baina. Ez dago gaizki. ez eskuremuan Myanmar, zuzena da. Kosta badu honek ere, baina ez da, Uarte estatua. Antxonegian 1000 etorri behar gara. Lehiatzen, Bai? aurkeztu baino beto. 200 euro. Eritrea. Ez eskuremuan. Maiek izalantzak? Bai. Bai. Askoz gehiago ez ditugu ongi izanen. Osea que... Zuzena da? Afrika ekialdean dagoen herrialdea. 250 euro. Maiita eki. Belize... Berritasunen artean, kontzeptu bakoitzak dirua balio duela, eta 11koa osatuta, Maieki finalerako bidean kokatuko ginateke, Sakurako bide horretan kokatuko ginateke, baina 1000 euro irabazteko aukera be bai. Belize, ez eskoremuan zuzena da? Bikain! Belize, Euskal Herriaren antzeko azalera duen herrialdea. 500 euro. Maiita eki, final honetan zeuenak. Sri Lanka. Adi, 11koa osatuta, Sakurako bidean kokatzeaz gain 1000 euro eskuratu ditzakegulako. Maieki, Sri Lanka zuzena da? Hortxe akatsa, Sri Lanka 1000 izenen Uartea ere esaten zaion. Uartea. Ondo, haze ariketa, haze aldaketa. Momentuz, hori da. Oinarri gabekoa izan da asko, Bai. Momentuz, 500 euro irabaz egiteko. Maiek eta beste aukera berri bat, beste 1000 euro irabazteko. Urrezko galderaren erantzun bikoitza beharko egunuko horretarako. Hego hemisferioan kokatuta dudenak nahi ditugu. Zalantzak? Asko. Denak. Bolikosta. Erantzunen artean. 1000 euro jokoan, urrezko galderan, pausuz goaz. Bolikosta, erantzun zuzena da? Iepa! Horrezu asmatua, Maiita eki, Tonga eta Maurizio! atze saioa, gaur minuzera iritsi, eta momentuz etxera 500 euro. Erne bikotean ez ere